Ei, Sara. Zer da adimena? Zer da artifiziala? No sé qué responder a eso. Adimen artifiziala enpresek sortzen dute helburu batzuekin. Dirua egitea, hori da, haien helburua bosta jolasaie sormena edo sortzaileak horrekin ondatu eta ezabatuko baditu. Sortzaileak direne adimen artifizial horiek, azkenean plagio batetik bizi dira, ez? Claro, dela gauza bat lurralde moduan egon behar garena, ezin garatzen geratu. Baina, hain azkardoa eta ansiedade hori daukagu egotearena, batzutan pentsatu gabe egite ditugula gauzak eta uste dut laster ondorioak sufritzen hasiko garela. Arteare datuetara eta misteriotik gabeko etorkizunetara murriztu daiteke? Arteak erresistentziarako bidea izaten jarraitzen duela uste dut. Erresistentzia politikoa zein existentzialerako bidea. Zuando adimentsua zara, basara.